75an, 76an, nik uste dut 76an izango zala, Urkiolan jaialdi importante bat. Kontatizu, zu izan zinen horko... Ez da gizaran, ez? Hamaz izan uste dut izan zela ekainen atzen. Buruzagia edo... Antolatzaileetako bat esango dugu. Ez da izan zen, zantzolari zen, txapelketi eron, izkarran atzien, eta erbetin agertu zen ikurriak. Kontatu hasieratik, zaren organizatu zen duten jaialdia. Horrek, gehiaga izan zen, nire horrean gainen jente bat, zelan antolatu zerrez, nintzen bat. Eta, klaro, esan lehen gue, daulako leku baten, gauza asko begitu izan, klaro, dirue, zer, da orduen momentuen, taberna oso ondo portu ziren, zikuel iparraldeko dantzaiek ekarri, eta faiten jote zin taberna batera. Ero, bestatu, beste leku batera. Taberna oso ondo portu ziren orduen. Gente, kristona, ero, amontua gainen guk. Txorna txikitsu bat, ogize dara esnie. Goize eta zabaltzen gainun, jendik hau bindizen, ogize, eguneko ogize, da esnie. Bestik ez. Bezlan, taberna. Gente pila bat joan zen Urkiolala kanpindendekin eta gune pasatzera. Claro, da orden kanpindendakin. Baina la letxe, egun batzutan egon zen, baina gogorna izen zen egun baten, gente pila doela, ikurreina batzuk agertu ziren, guarda zobilek aineketan da, tiru ekaiden botaten da, Hidalgo kapitainari. Kapitan Hidalgo al frente, azan hemengo inguruko orden denboretako hori, izen zen, Bilurre, claro, brigadie. Entonces, tú eres uno de los culpables y no sé qué. Yo no. Bueno, Kriston folio egon zan, abadiepe bilurtute, zikurreinak agertu zen handik eta abadie anabejun ziren, bronki botaten, da Kriston folio. Bueno, baina gero ya baretu zen, da, jagurrungo hurrin jarraitu bainun, baina momentu baten, txalduek, eta ikurriñak ikusite. Claro, Franco orduen hile eguen, hilbarri. Baina hondi ikurriñ eta ez eguen legalizeute. Da orduen kriston, baina, hondi akordion de rubilloak guarda zobili, hainek eta baten bestin atzetik eta ponde, claro, bilurre. Gente asko. Bueno, baina kantari asko etorri ziren. Bai, kantari asko. Bai, programa, izan egunetan dana beterik, bertzolaritzek, da gaina Euskadi guztitik. Euskadi guztitik etortzen, jente dizan, zu hau iteko asmoe daute, jente gurein etortzen. Toki guztitatik, Gentie, da izan zen, jente asko. Eta ondo antolatuten, nik esango nuke, antolatzaileak oso onak zinetela. Zuk ez baduz esaten nik esan bako. Da, orduen infrastrukturi izan gauzak erretiritak da. Orduen Mateaduro inguruko jentie. Kamionetik haukian eure. Aramotzeko erengo herriak. Herriako jentiek, bi errepila bat iaban, infrastrukturik gauzak erretiritako da. Gauza bat negoti hau beste eta beste gauza bat infrastrukture. Ari bi errepila bat iaben. Herriako jentiek iaban, bi errepila bat. Infrastruktura asuntuen. Eta, bueno, bali. Etxen zanguretako, ondo urteaban, esan pasako zer. Bai, gero, eredako presidenti barzuile deitut, baina esan pasako zer. Baina momentu baten, danok haukin gainun bilurra probazia. Claro, tiro batzuk haidien, guardazuilekan haineketan da. Eta Urkiola agentes beterik, Urkiola topera. Dana tienda kampaina pilogoa, dana beteta. Dana beteta. Batzuk gainera, hane, loiteko leku eurretik hartut eta hemen nahi hemengo bizen baga. Dana topera gonza. Topera baina, Eizen zen, zela. Beste gauza bat egin behar izan zenutena orduko antolatzaileak izan zen, orduan hemen politika giroa oso pilpilean egoen. Eta tendentzia pila bat. Ondino... Bai, ja orduen hazite, baina ondino... Baina zuek horregon zinetenak jakin zenuen guzti hori konpontzen eta bideratzen eta sensibilitate guztizek hor bat. Iluntzien alkartzen gainen danok.
ikin gainun eguneko hau, beste zer, niko goizetan apur bat, katxa goizetan, zanze goizetan, baka hau pasa ineta, jente bate ezin agertzen agorturiko, baina normala. Zegu gaugin gainun, analizin hostin oin, txabale, etxetxue dauena, refugioe, haitxio zuen, guri, lan iten gaino zen batzarrak, eta gero batzuk anlo egiten, iten la kampaina anlo egiten baina lan iten gaino. Han ingudu hartan zegoen andlamio baten esan agertu ikurriñak, Behien bebai. Behien bebai. Behien bebai. Han behien, horretan ondo, bertan orduen, estena dizi onduetan goizen rak, eran landetan beran handi bat. Landetan beran handi bat. Guarda zuen, gan harineketan, danok harineketan, ezan potza gauzaz.